zorionak urteko bigarren garaipena, segidan, astebete baino gutxiagon, eta gaur Euskal Herria txapelketan maila oso ona eman da. Indartsu, bakarrikan, onenak bezala irabazi duzu. Bai, egia esan sentsazioekin nago aste honetan. Denbora hasiera ezan erresa izan, konfinamenduk eta Covidan koiunturakin azken finen ez, baina bai, sentsazioekin aurkitzen pixkanaka. Hor, ibiliko zea guain Euskal Herria txapelketaren borrukan, hurrengo igandean beste karrera bat dator, motivazioakin, ez? Bai, azkenen gaurko karrera de motivazio horrekin hasi deuz, lehenengo lehian ezin nintzen egon, konfinamendu batik zeneten bezala, eta guain bai, pixkanaka klasifikazioen remontatzeko aukera daun. Ze sentsazioa eskazu denboraldiako oso indartsu gai, baina denboraldia luzea izan barko luke. Asmoa hori izan ez, fuerte hastea, eta guaindik nik uste 100% gertu nahola, así que guain formakin aguantatzea eta karrera disputatzen jarraitzea posible bada. Zer muz ikustezu tropela, esatea, tropel osoa oso indartsu bat ziala, edozein karrera proiektatzeko, ez teke igulako ondo izartea ongo behalako, tropela nola go? Nik uste kriston maila dela urten, belaunaldi oso potentea da gurea, eta lasterketa guztik aigia korritzen azkena balia bezala, iesaldik dena topeitea, eta zentzu hortan asko zailagoak, pelotoien bai kolokatzea, eta aurreno eta bai noski. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik.